Egunon, Imanzueta naiz, eta Dekalogo para la mejora de la docencia online liburuko 8. kapituluari buruz berbengo dugu. Hobeto esan da, kapitulu horrek aipatzen duen menos es más, menos corrección y más feedback para aprender, izenburupean azaldu egiten dana, den inguruan nigan sortu den hausnarketa salduko dizuet. Orain dela, hilabete batzuk irakurri nuen liburu hau, Labolación Formativa, eta bertako sarreran aipatu egiten da hau, ebaluazioak ez badu errazten, zailtasunen identifikazioa, eta horiek gainditzeko bideak aurkitzen ez baditu, ez da ikaskuntzarik egongo. Hain zuzen be, hitz horiek Neusun San Martinenak dira, eta berak idatzitako liburu baten agertu egiten da. Eta bai, dekalogo horretan agertzen dana, eta ebaluazio formatiboan antzerako ideiak planteatu egiten dira. Ebaluazio formatiboaren liburuan, momentu baten, komentatu egiten da kontu zibil bergarela batzutan Dunning-Kruger efektu ematen dalako gure ikaslengan. Hau da, gitxien dakitenek pentsatu egiten dute errealitatean dakitena baino gehiago dakitela. Eta kontran, gehiago dakitenek askotan gutxietzi egiten dute egin jakituria. Beraz, guk ebaluatzeko orduan, estrategia garatu behar ditugu jakiteko ikaslek zer pentsatzen duten. Eta edukietan fokalizatu behar gara. Ez diogu hainbeste garrantze eman behar, ikaslek haien autopercepzioaz duten irudia. Ea, batzutan uste dutelako, ulertzen dutela, benetan ulertzen dutena baino gehiago. Kompetentzia ikaskuntzaren mamian, kontutan auki, helburu batzuk zehaztu behar ditugula, bertan jarduera batzuk diseinatu behar duguz, helburu edo kompetentzia horiek garatzeko, horretarako gutxienezko jakintza batzuk edukiko duguz, bai kontzeptuei, zein prozedurei, zein jarrerei eragin aipamena egiten dietenak, eta azkenean helburu edo kompetentzia horiek lortzeko egiten ditugun jarduera edo ataz hoien bidez, ebaluazio hezitzailea egin beharko dugu prozesuan zehar. Baina ebaluazio hezitzailea zertarako? Bueno, azken finean, ikaskuntza prozesuan lortu nahi duguna da eraginkortasuna handitzea. Eta horretarako premiazkoa da erregulazio bat egotea. Ebaluazio hezitzailearen barruan hiru pauso bereiztu egiten dira. Lehenengoan ebidentziak jaso behar dira, bigarrenean hortik proba horietatik jasotako datuak analizatu behar dira, eta datu horiekin lortutako analisiaren ondorioz lortutako datuekin erabakiak hartu beharko dira. Ebidentziak edo probetan kalitatea lehenetsi behar dugu kantitatearen aldean. Zeren eta askotan mugatuta gaude irakasleok denboragaitik. Eta ziurtatu behar dugu proba horiek egin eta gero datuak analizatzeko eta erabakiak aurrera eramateko denbora edukiko dugula. Datuak analizatu behar duguz. Hau da, zer ikasi du ikasle bakoitzak, zer ez du ikasi, eta importantena, zergatik ez du ikasi,
Eta horren arabera, erabaki batzuk hartu beharko dugu, metodologiarenak, ataldekatzarenak, ikaskuntza kontratuen beharra ikusten bada egiteko, eta edozein kasutan ikasleek aukera eduki behar du berriz saiatu eta prozesuaren ondorioz lortutako emaitza hobetzeko. Ebaluazioaren hiru pauso horiek egiten dituena ikaslea baldin bada, irakasle izan beharrean, orduan ebaluazio hezigarriaz berba egiten egongo gara. Kasu honetan irakasleak gidatu ingo du, ereduak eskaini eta bar. Beraz, ikasleak egiten duen ebaluazio hezigarriari gehitu egiten badiogu, metakognizioa lortuko duguna izango da ikasten ikasteko kompetentzia garatzea.